36 garren orrialdeko 18 garriketa parkatu. 18 garren ariketa honetan idazkera zientifikoan egindako idatzeko zenbakien arteko batuketa eta kenketak egin behar ditugu. Gogoratu prozesu berezia dela, konparauta bidearketekin eta zatiketekin ez dauko nazer ikusirik, bale? Bai, asuntoa zein da, batu alizateko edo kendu alizateko amarraren berredura bardina lortu behar dugu bidearke komuna ataratzeko. Orduan, erabaki behar dugu, bai, agertzen diren berreketa bien artean, amar berramabi eta amar berramaika, zein itxiko dugu bietan, oda, ze zenbaki modifikatuko dugu. Biak alditugu, egin, aldugu zipini, bietan amar berramabi edo bietan amar berramaika. Hori zuek ikusi. Vale? Hori bai, ez egin mekanikoki beti bardin, oza, beti egin pentsatuz, egiten duzen aldaketa, adibidez, amar berramaika ipintzen dugula. Beraz, modifikatuko dugu, hau. Horren gatuko da, amar berramaika, kau, berretzaileari, amabiari, kendu diogu bat. Hale? Ba, bat kendu badiogu, ken bat egin badiogu, zenbakia handitu behar dugu. Zenbat saltu emonez, koma? Ba, handitu dugun beste. Berretzaile handitu dugun beste, ez? Ba, bat handitu dugunez, gehi bat egin dugunez, koma salto bat emongo dago. Beraz, 43. Ken, 3, bider, 10, 41. Orain, ipintzen dugu, 43, ken 3, bideke komunatarata, 10, 41. Emoten dago, 40, bider, 10, 41, eta orain, hauze, idazkia zientifikoan ipiniko dugu, 5, bider, txikitu dugune zenbakia, berretzaileri bat gehitu, 10, 12. Baten batek egiten badau hauze, 10, 12 ipiniz bigarren honetan, amaieran, hemen egin dugun egokitzapen amaieran, normalean ez da egin behar. Baina ez dago ziurtatzerik, alda gertatu alter bez izatea ere. Bale, beraz, zuek eroso sentitzen zaren moduan, egin. Bigarrena. Zenbaki berretzaren negatiboak egartzen direnean, mugimendu hauek, ba, intuizioak egiten emoten duenaren kontrako pausoak enmon egin behar ezaten dira normalean. Ja, bueno. Beti, zeuen buruari galetzen bat izkio zue galdera horiek, oda, zenbaki handitu edo txikitu indan, berretzaileari zenbat gehitu edo zenbat kendu indiogun, olako galderak egiten bat izkio zuen buruari, erantzuterakoan ondo ingo ditu zue ziurazki ariketak. Vale? Diru bider, 10^-5. Gehi, 8,2 bider 10^-6, erabaki behar dugu, 10^-5 edo 10^-6, nahi duzuen. 10^-5 adibidez hau guita, bale? Borren piko lehenengoa bardin, 10^-5, gehi, 10^-5 hemen. -6tik -5-era, -6ri gehi bat egin diogu, ez? Eraz orain, hemen dagoen zenbakia txikitu behar dugu. Koma, salto bat emonez, eskerrerun, klaro. 0,80. Vale? Orduan, kreatuko da, 3 gehi 0,82, dana bider 10^-5. Vale? Hau da, 3,82 bider 10^-5. Kasu honetan, amaieran, geratu daia, idazkia zientifikoan idatzita. Ben, hurrengo biak ja. Hemen esan gango txarto, Zeu, ikusita bi hauek, para bideoa, jarri egiten zuen beste biak, eta gero, amaitzen duzunean, konprobatu beha zelan egin dituzuen, bale? Ja, hori zuek ikusi. Ze. 6 bider 10^-9 ken 5 bider 10^-8. Bueno, erabeko dugu, zein berderia dura errepikatu. 10^-9 edo 10^-8. Bueno, 10^-9, aler. 6 bider 10^-9, ken
Amar ber minus bedatzi pinitamen, minus sortitik minus bedatzira, ken bat egin diogu. Bai, bat kendu. Beraz, txikitun behar dugu zenbakia. Bat kendu behar dugu, haunditu behar dugu zenbakia parkatu. Beraz, berrogeta mar. Bale? Orduan, geratuko da. Zeiken berrogeta mar, bider amar ber minus bederatzi. Hau da, minus berrogeta lau, bider amar ber minus bederatzi. Hau da, minus lau koma lau, zenbakiaren tamaina txikitu denez, berretzeli gehi bat egin behar dugu. Bider amar ber minus bederatzi gehi bat, minus sortzi. Maitu da. Galetuko duzue, idazkia zientifikoan aldi izan zenbaki negatiboak? Akabo ba. Eta de. Teren kasuan daukagu. Zazpi koma bi, bider amar ber sortzi, ken bat koma bos, bider amar ber amar. Zein hartuko dugu? Amar ber sortzi, venga, ber sortzi. Zazpi koma bi, bider amar ber sortzi. Ken amar ber sortzi, amen. Amarretik sortzira, amarrari kenbi egin diogu sortzira, ez? Kenbi egin badiogu, orain handitu behar dugu zenbaki hau, bi salto emonez, beraz. Egon da, berrogeta mar geratuko da. Berdin. Zazpiko ma bi, ken egon da berrogeta mar, bider amar ber sortzi. Berdin. Minus egon da berrogeta sortzi koma iru, koma sortzi parkatu. Bider amar ber sortzi. Orain, komak bi salto eman behar ditu onaino, bai, minus bat koma lau sortzi sortzi, bider amar ber, amarraren berredurari, barkatu, zenbakia tamainoz txikitu dugunez, berretzaileri gehitu behar dugu, emondako salto kopura gehi bi, orduan sortzi gehi bi, amar. Bai? Listo.